Kaixo, hemen gaude, Etxarriaren atzeko San Donato eskolako 4. irratsaioari hasiera emateko. 4 haizetara programan gaude. Gustora entzutea espero dugu, oso divertigarria izango da. Izaki oroki badutokia, delako gauza igortzeko distira. Gazteon bizitasunezko ipetzeko granaia, herriaren ardatza izan behar gara. Inoiz helduko bada benetako ongizatea, aukera eman behar zaigu jardezagun gure alea. Gazteon indarra aintzat daukan gizarteak, erabakitasunez eginen du bidea. Egunon entzule guztioi, hemen gaude Etxarriko San Donato eskolatik zuzenean, 4 haizetara irratian gaude, eta 4. saio honetarako aukeratu dugun gaia langilaren eguna izan da. Espero dugu zuen gustokoa izatea. Pazientzia izan gurekin, gure lehenengo aldia da eta. Bagoazen astera! Soilik geu izateko bitarteko duin. Ez etzeran ez lanpostu prekarioari, Gure realizazioa bilatzeariekin. bokazioa eta pasioa, Asia eta gozamena, memoria eta iritzia, izaera eta sormena. barru oro lantzeko daukagun ilusioa, babes dezagun gaurkoan bakoitzaren ekarpenaz. Gogoz eman diote hasiera LH Laukoek irratsaioari, ezta? Haiek esan bezala, langilaren eguna hartu dugu gai nagusi bezala azken aurreko irratsaio honetan. Entzuten duzuenez, gubi aurkezle berri gara. Ander ostiko batez irratsaiotik bota dugu, eta gaur LH Seikoek jarri gara aurkezle lanetan. Arane? Eta Julene. Azkenean azteko xedea zein den. Bizitza daukadalako bakarra, bizi nahi dudan erara. Hospitale eta lantegi, laborategi, arrobi, fabrika ikastetxe baserri. Zenai delarik ikastegi, zenai delarik berelantoki. Eta jarraian LH batekoek asmakizunak kontatu eta zoriontzeko tartea hartu dute saioari hasiera emateko. Aurrera LH bat! Kontzertu eta abeltegi, zenai delarik ikastegi, zenai delarik berelantoki, gazte langilea arroderi. Bi urteko gela malak apirilak 2. LH 2 peio apirilak 3. Jon apirilak 13. Kepa apirilak 22. Arrai apirilak 22. Baita, irrikatzen zaude, maite zaituztenekin elkartu, ta denok gozatu. Berotasuna jaso ezazu, guztiok abestu. Zorionak zuri, zorionak zuri, zorionak urte askotarako. Zorionak zuri.
HH3 Elene apirilak 24. LH2 Aiora apirilak 29. LH3 Alai apirilak 4. Libe apirilak 5. HH5 Paule apirilak 28. LH4 Ryan apirilak 14. Nerea LH5 apirilak 5. Anuar apirilak 12. HH4 Falu apirilak 17. Eira apirilak 24. Aimar apirilak 29. LH3 Enar apirilak 26. LH bat Aitana apirilak 6. Mohamed Ali apirilak 29. Jordan apirilak 29. LH6 Mari apirilak 11. Zoriona guztioi. Orain, olerki batzuk botako dituzte. Animo! Ki amandrea zer zakarzu berri neguan da eta orain udaberri. Nire lorontzia oso polita da eta urreztatu egiten dut egunero pizza bat hasten da. Eguzkiaren argia baitu. Esplikatu kantua, eskatxa bat dut hemen nere ondua. Gure bizitza, huerga eta parranda, gero egun ez egiten dugu ezan da, horren errudun etxaien bat izan da, gunu gabiltzan seguru bera handa. Festari festa lan egin behar gauero, festari festa hor nabil ni egunero. Eskutxo batean arrosa, jasmina, zitoria, lirioa eta krabelina amonak izan du nahiko atsegina. Aizu eskatxa baldakizu benetan, horekin hasi zeran hartu emanetan. Hau da egia. Lore bila irten da.
eskolatik arrozak eramateko mere ama txori. Festari festa hor nabil ni egunero, gure etxaia benetan dagoero, zigortzen gaitu inoiz utxegin ezkero. Festari festa lan egin behar gauero, festari festa hor nabil ni egunero, gure etxaia benetan dagoero, zigortzen gaitu inoiz utxegin ezkero. Gu LH6ko bi ikasle gara, eta esan dizugunez, Ander bota egin dugu. Baina bota baino gehiago, bera ez da etorri bere urtebetetzeak direlako eta martxan atera delako. Zorionak! Eta orain, LH bateko ikasleak etorriko dira. Eskolako urtebetetzeak esatera. Zoriontzeko tartea hartuko dute saioari hasiera emateko. Aurrera LH bat! Horren errudun etxaien bat izan da, unu gabiltzan seguru bera handa. Festari festa lan egin behar gauero, festari festa hor nabil ni egunero, gure etxaia benetan dagoero, zigortzen gaitu inoiz utxegin ezkero. Esan duzu, LH batekoak jatorri dira. Ai, barkatu, sentitzen dut. Hau da egia, ziur zaude horretan, bihurtu leike maitasuna benetan. Komplikazio hainitz bada gurekin, bizitza honi ezin diogu aldegin, nere aukera ez bazaizu atsegin. Oso olerki politak, zorionak ere LH batekoei ikaslei egindako lanarengatik eta zorionak denei. Aurrera goaz, 4:00 irratsaiarekin eta oraingoan sakanako egun hauetako agenda azalduko digute HH bost urtekoek. Hemen ditugu hitz egiteko gogoz. Aurrera! Ziur zaude horretan, bihurtu leike maitasuna benetan. Komplikazio hainitz bada gurekin, bizitza honi ezin diogu aldegin. Etxarriko maietza. Maiatzaren bata herrialde batzuetan egun magikoa izaten da. Sakanako herri batzuetan maietza jartzen da. Etxarriar batzuk urbazara igotzen dira. Eta hor pago luze bat aukeratzen dute. Eskuz aizkorarekin mozten dute baita dar gehienak. Gero tontorreraino jarriko den tokiraino eramaten dute. Gizaki oroki badu tokia, delako gauza igortzeko distira, gazteon bizitasun azkoipetzeko granai. Makillak eta sokak erabiliz, geldi zutik jartzen dute. Pertsona baten aginduei jarraituz, etxarriar batzuk sokei tira eta tira aritzen dira. Beste batzuk makillekin pagoa eusten aritzen dira. Indarra handia behar da maiatza igotzeko eta beraien gainean erori ez dadin. Ikastegi, zein nahi delari
delarik bere lantoki, gazte langilea arorreri. Lana zadila izan bizitzaren helburu. Soilik geu izateko bitarte. Lehen, zaldiak eta animaliak altzainek igotzen dutenean maiatza jaltzen zuten. Orain edonon paltatu aldu. Egulalitxala iten badu, jende pilo bat joaten, egulalitxala iten badu, jende gutxi joaten da. Maietza mendi tontongen jantzen, tontongen begiratuz bengo, ingo maiatz jantzen dute. Bakaikukoa, atzangikoa, zerrontikoa, bakaikukoa. Mendi tontongen jantzen dute. Ziordin, bipago jantzen dute. Txiki, eniko txiki jantzen dute. Plazan. Eta ondia mendi tontongen goien jantzen dute. Zenai delarik ikastegi, zenai delarik bere lantoki, gazte ikaslea arorreri. Iturmendin ere jartzen dute, baina mendian jarri beharrean herriko plazan jartzen dute. Bihar euraldi lagun badugu, animatuz zaitezte joatera eta ikustera. Etxarrin euskal festak ere ospatuko dira maiatzaren bukaeran. Azkenean azteko xedea zen den. Bizitza daukadalako bakarra. Arbizu koloreak maiatzaren 3. eta 4. astetan arbizuarrek lore landatzen dituzte balkoi eta leihoetan jartzeko. Lehen kolerinetako geranioak ziren nagusi. Eta urazkenetan ganbaran gordetzen zituzten urrengo ura berrion berriro jartzeko. Urte sarturik gure trebetasunak fintzen. Azkenean azteko xedea zen den. Azken urteotan gerda francesita izan da nagusi. Lore hauek kolorinetako berdinak jartzen dituzte. Udazkenean bota dituzte. Eta udaberrian berriak erosten dituzte. Erabakitasunez eginen dut bidea. Hospitale eta lantegi, laborategi arrobi. Zurfinak ere jartzen dituzte. Hauek kolore desberdinak dira. Eta berriak irusten dituzte. Eta beste loreak ere bai. Memoria eta iritzia, Izaera eta sorrera. barru oro lantzeko daukagun ilusioa, babeste zagun gorkoan bakoitzaren ekarpenaz.
zen botean zun, lorea eta azoka egongo da. Bertan loreak eta landaleak zeko buruzak ere doainik banatuko dira. Altsasuko aldezaleko festak. Altsasuko aldezaleko festak. Maiatzaren 4 eta 5 Altsasuko aldezaleko festak ospatuko dira. Larunbatean 4 eraldoiak aterako dira. Eta gauean musika plazan. Igandean artisauen lanak eta lanbide zalak ikusi alditu. Artisauen lanak eta nola egiten diren Ikusiko ditugu. Ospitale, talantegi, laborategi, arrobi, fabrika ikaste. Iruleak eta jostunak. Orratza eta aria hartu eta josten dute. Ai, eta makillak egiten dituena. Azkenean azteko xedea zenet. Bizitza daukadalako bakarra. Burdina gerriak, zua eta tresna gogorra dituztenak burdinari forma emateko eskupilotak. Eskupilotak egiten dituztenak. Bizi nahi dudan erara. Ceramikariak. La doncella, pichela, la doncella, la picoa, apaintzeko ontzia egiten lituzte. Talantegi, laborategi, arrobi, fabrika ikastetxe baserri. Zenai delarik ikastegi, zenai delarik. Arotzak, egurra lantzen dutenak, egurra hartu eta tresna bereziekin kutxak, kuadroak, eskulturak, altzairuak eta eguzkiloreak egiten dituztenak. Zenai delarik ikastegi, zenai delarik bere lantoki, gazte ikaslea arroberi. Taloak egiten dutenak, erosi eta jan. Saskiak egiten dutenak. Ez dituztenak. Ikusten duzuenez, lanpetuta eta palandan ibil gaitezke. Herriz herri, maietza, loreak, landareak eta liburuak eta lanbide zaharrak ikusi daitezke.
eta jaiez gozatzeko. Egun onak izan, disfrutatu pilo bat, ulengo lalte. Gustatzen ari zaizue gaurko irratsaioa? Orain LH lauko ikasleak etortzen ari zaizkigu baratzaren inguruan elkarrizketa polit bat egitera. Espero dugu zuen gustoko izatea. Animo ba, LH lau! Kaixo entzule maiteok, zer modu zaudete? Esan bezala 4. mailako Dani, Milenka eta Naiara gara. Oraingoan elkarrizketa bat prestatu dugu. Horretarako Peio Igoa San Donato eskolako gurasoa gonbidatu dugu. Kaixo, Peio, zer modu zaude? Ba, egunon oso ongi, gaur eguraldi oso polite do eta oso gustora, bai. Zenbat unte daramatza zuk baratzean lanean? Ba, beira, nik urte asko ez behi, oso txikitatik, ne etxien beti uraitu diau batzie, ba, nahitek zakan, eta noiz behinka launtzen on, eta denborakin, ba, zitzakiten guztetzen, eta hori. Etxen den lana irakasle bezala, eta jamaten de 7-8 urte, holako bat, jartzen diaula baratze bat institutuen, eta gero nik, debi jartzen den noiz behinka, eta nik bakarri jardet 4 urtetan holako bat. Zen handatzen duzu baratzan? Ba hori urtaroan arabera, ba, neguben jartzen txut gauza hemengo ikoa dienak, ba igual, azalora, aza, porrun bat beste, eta gero ja udaberri partien, ba, ja, sartzen txut gauz gehiago, ba, kuyatxoak, kalabazina, dala, gero piperrak, ba, piper desberdinak, gindila, piper berdiek, berenjena, meloia, baden eta pixkat, eta gio debe jartzen dut patata, alu biberdi hauen salerak, eta gero fruta txikila ematen debena, ma jartzen dut marrubilek, grosellak, eta hori da mermeladak eta holako zeketxeko. Baratzak lan handia ematen dizu? Ba nahi asko ez, oso denbora gutxi inbertitzen dut. Behi, bueno, baratza batek ematen dau lana nahi dezun guzia. Jon zeitezke ordu pilat o gutxi. Ni justoko ez daka denbora asko. Zer tresna erabiltzen dituzu lan egiteko? Bale, ba, lan egiteko oso basiko da beti aitzurre, aritu edala rastrillo, eta hori, ba, gutxi gehiago, hori garantzitsuna. Nola osatzen dituzu txoriak eta bestelako animaliak? Ba, beira, ni sorteak ze batzi dakaten lekuen, ibiltzen die txitxemerue, dala Milano, eta orduen txori oso gutxi do. Eta nik esate, jo, ba, txoriek etortzen badia, azkenen txoriek hartzen txube frutuek, azilek botatzen debe beste leku betien, orduen jak debe janen berdebie. Orduen nik ez dobet kaso asko etxen. Nola egiten dituzu zuloak aziak landatzeko? Ba, aziak horia tamaino ban arabera. Baldin badie txikilek hartzen dut aritxo bat, eta lurre mutzet, eta jazta. Eta bestela, ba, itzurre, ode beste tresna batzuk, ba, igual diela punzoi bat bezala, olako
hazi txikile baldin badia, olako gauzak ibiltzen ditut. Zer arropa erabiltzen duzu baratzen lan egiteko? Bueno, nik uste garrantzitsua dela, nik ibiltzen dut beti bota batzuk, aurile baldin badoa jartzen ditut gomasko botak, eta gero, praka luziek, gehiema segurtasunangatik eta hori, eta gero kamiseta zarren bat, eta jazta gutxi gehiago. Nola ureztatzen dituzu landareak? Ba, beira, aukera dakatu ureztatzeko mangerakin. Mangerakin gertatzen dena da, ureztatzen dugu, bierdana baino gehiago orduen ibiltzen dut hori, regadera bat, eta hola kontrolatzen ongi ze bota landare bakoitzai. Zer egiten duzu landatutako barazkiekin? Ba, normalan bezala, baldin bada jateko, jende gordetu, baratza baten don produktu dena da jateko. Ba, aprotxatzen dut, tomatiek, letxubek, holako ze, ensalada etxeko, gero igual pure etxeko, daude porrubek, patatak eta holako zek, eta gero, daude fruitu gorriak esaten dana, ez, marrubilek, masustak eta holako zek, eta hoikin etxetena da, etxentxut mermeladak eta holako zek. Gustura ibiltzen zara baratzan? Behi, oso gustora. Da oso pozgarri hori, zuk bertan sortziez zu janberezun jana. Ez gertatzen da, ez? Zuk adibidez janko txutzubiek, iguilek eta platanok eta nundik etortzen die? Baratzatik. Baratza oso irrutitik, ez? Igual etortzen die Nueva Zelandatik, dola milaka kilometrota. Eta ni behiz hemen sortzen etena, 10 metrotan dakatea jana prest. Bueno, eskerrik asko zure erantzunengatik eta zorionak egiten duzun lanagatik. Bale, eskerrik asko zuri debei oso lan politia indezu, Mila esker etortzeagatik. Bale, eskerrik asko. Agur! Oso elkarrizketa interesgarria LH4. Irrat saioko erdialdean gaude, entzule maiteok, baina oraindik gaurko irrat saioa ez da bukatu. Eta aurrera jarraitu beharko dugu. Orain HH4ko ikasleak etortzen zaizkigu kopla bat abestera. Baino?
zaindu. Gure natura. Argitu da dena, zerotera maitia soinuen duena, kantatzen hasi eta argitu da dena, zerotera maitia soinuen duena. Oso kopla polita, katxatxelau. Orain eskolako bigarren handienak etorriko dira. LH5 lanbideen eta definizioak aurkeztuko dizkigute. Aurrera ba! Astelena, jai ondoren alperra, eserrez egiteko ez goaz lanera. Ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera. Asteartea, euria goitik bera, busti egingo gara, ez goaz lanera. Ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera. Asteazkena, osaba ezkontzenda, eta jaiatzen badu, ez goaz lanera. Ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera. Osteguna, amonaren eguna, hori ospatutzeko ez goaz lanera. Ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera. Ostirala, aginetako mina, aspirina hartuta pagoaz ohera. Ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera. Larunbata. Gogoratu alduzuela deitu. Deitu telefono honetara. 615476760. 615476760. Ez goaz lanera, ez goaz lanera. Larunbata, egun erdeko lana, egun erdiagatik ez goaz lanera. Ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera. Igandea, lantegia itxita. Nire amak egunero umei errebisioak egiten dizkie. Kaixo, nire semea errebisioa egitera ekarri dut. Ondo, pasa! Ez, ama, ez dut errebisio egin nahi, beldurra ematen dit. Mikel, bai edo bai egin behar duzu, zure osasunerako da. Jo, ama! Lasai, ondo egongo zara. Ez dizu minik egingo. Ea, hasi egingo gara. Mikel, erantzi arropa. Ama, ez dut arropa erantzi nahi. Mikel, esan esate izutena, mesedez. Mikel, orain, zenbat pisatzen duzun ikusiko dugu. Gero, ea, ongi ikusten duzun ikusiko dugu. Ondoren, bihotza ikusiko dizugu. Ez, ama, beldurra ematen dit. Gero nire ama gauz guztiak ordenagailuan idazten ditu, eta zer moduz dagoen zerbait pasatzen zaion edo operatu behar dioten ikusten du, tiki. Oso ondo, Mikel, dena oso ondo egin duzu. Eta sasuntxu zaude. Agur, horrengo arte! Baldakizu ez lanbide den? Egun erdiagatik ez goaz lanera, ez goaz lanera.
Kaixo, sendagia erantzuna? Kaixo, seigarren mailako irakasleak gara. Sendagilea. Kaixo. Jolastuko gara, badago ikastolan, arotza den umea, lantalan egitean dena konpontzen duena. Besoak gora, besoak gora, besoak bera, lanbideetara jolastuko gara, besoak gora, besoak bera, lanbideetara jolastuko gara. Badago ikastolan, medikoa den umea, botika eta txertoaz jendea zendatzen duena. Salto barrura, dauren kanpora, lanbideetara jolastuko gara. Salto barrura. Nire aitak aspertuta dauden umeak dibertiarazten ditu eta ezer egin baino lehen korroan jartzen ditu. Egin behar dutena esplikatuz. Etorri umeak, astera goaz eta. Zer egingo dugu? Lehenengo korroan jarriko gara, bale? Bale, listo. Oso ondo, gaur jolas berezi bat daukat prestaturik zuentzat. Ginkana bat da. Gero tailer bat prestatu dut, biziklapen tailerra. Han eskulanak egingo ditugu, biziklatutako materialarekin. Bale. Gero jolasetara ailegatzen direnean zer egin esaten die. Nola jolasten da? Oso galdera ona, ginkanara jolasteko pistak bilatu beharko dituzue. Eta pistak altxor batera eramango zaituzte. Ze divertigarria. Badakizue zer lanbide den? Oso pozik dago goz matea sartzen duena. Salto barrura, dauren kanpora, lanbideetara jolastuko gara. Salto barrura, dauren kanpora, lanbideetara. Kaixo. Nor da? Kaixo. Nor da? Etxarriko tabernari bat naiz. Entzun dute asmakizuna eta ikusi dut izan behar dela lanbide bat, jolaspile bat proposatzen dituena. Bai. Orduan, izan alda lanbidea Jon Gorputz hezkuntzakoa? Ez. Bale, barkatu, agur. Eskuak gora, emantzalo bat, lanbideetara jolastuko gara. Eskuak gora, emantzalo bat, lanbideetara jolastuko gara. Badago ikastola, bertsolari den umea, zortziko txikietako kopla botatzen duena. Eskua gora, bota musu bat. Bai. Amaia. Kaixo. Zein da? Kaixo, seigarren mailako. Kaixo, seigarren mailakoak gara. Asmakizunaren gati deitzen duzue? Bai. Eta? Irakaslea. Ez. Eskerrik asko deitzagatik. Zuri. Agur. Irakasle den umea, oso pozik dago goz matea sartzen duena. Salto barrura, dauren kanpora, lanbideetara jolastuko gara. Salto barrura, dauren kanpora, lanbideetara jolastuko gara. Badago ikastolan arrantzale den umea, txiste eta barreak arrantzale. Nor da? Lehenengo mailakoa gara. Bai, ze nahi duzu, Erantzuna. Eta zein da?
Baitiako begiralea. Bai. Zorionak. Emantzalo bat, lanbideetara jolastuko gara. Badago ikastola, bertsolari den umea. Zortziko txikietako bla botatzen duena. Eskua ora, bota musu bat. Gure dantza ederra bukatzera doa. Eskua ora, bota musu bat. Gure dantza ederra bukatzera doa. Nire amak Maria kontsulta batean lan egiten du. Normalean bakeroak eta kamiseta txuri batekin egiten du lan. Bere kontsultara jende asko jaten da, izugarrizko minarekin. Bizkarreko minez, eskuetako minez, hanketako minez. Ai, ze mina, ezin dut horrela gehiago jarraitu, Mariaren gana joan beharko dut. Urrengo egunan gizona nire amaren kontsultara joan zen. Kaixo, zer modu zaude? Zer gertatzen zaizu honontza etortzeko? Ai, kristo mina daukat, meseduz, lagundu iezadazu mina handi aukentzen. Bai, lagunduko dizut gizona. Bueno, egin beharko dugun lehenengo gauza lasaitza da, Gizona lasaitu egin zen eta gero nire amak biluzteko eta ohatze moduko batean etxantzeko esan zion. Ondoren olioa bota zion min zuen lekuan eta bere eskuekin egurtzi egin zuen. Ze gustora horrela bai, eskerrik asko Maria minak entzagatik. Ez da ezer gizona, hori egiten dut egunero lanean eta... Zein da nire amaren lanbidea? Lanbideetara jolastuko gara, eskuak gora, emantzalo bat, lanbideetara jolastuko gara. Badago ikastolan astronauta den umea, ilargiraino eta buelta maite duena. Eskuak gora, emantzalo bat, lanbideetara jolastuko gara, eskuak gora, emantzalo bat. Bai, zein da? Kaixo. Segarren mailako gara. Kaixo. Badakizu asmakizunaren erantzuna? Bai. Zein da? Fisioterapeuta. Bai, oso ongi. Bota musu bat, gure dantza ederra bukatzera doa. Eskua ora, bota musu bat. Gure dantza ederra bukatzera doa. Badago ikastolan medikoa den umea, botika eta txertoaz jendea sendatzen duena. Salto barrura, da orain kanpora, lanbideetara jolastuko gara. Salto barrura, da orain kanpora. Zertan egiten du lan ez dakit nire amaren lana zein den, baina badakit jolastera. Da orain kanpora, lanbideetara jolastuko gara. Salto barrura, da orain kanpora, Zertan egiten du lan zure amak? Ez dakit nire amaren lana zein den, baina badakit zelaira jolastera ateratzen denean denak txalo egiten diotela. Hau pasu, animo, irabaziko duzu! Gehienetan zuriz jantzite ibiltzen da, eta praka motxetan momiak bezin txuriak. Etxean nazkatuta gaudela dora txuriak jartzez. Nire jantziak prest daude, Bai, detergentea 5 aldiz bota diot eta txuriak dituzu. Klariona bezain txuriak. Kokoteraino gaude zure maniekin. Non daude nire jolasteko tresnak? Pala moduko horiek bajeran dituzu. Azkenekoan utzi zenitu lekuan. Urrengoan zakarrontzira botako ditut.
Nik aurreko egunean telebistan jokalari bat ikusi nuen haserretuta, eta pala hori hautsi egin zuen, lurraren kontra joz. Sare baten gainetik pasatu behar izaten dute limoi moduko gauz borobil bat. Bai inozoak direla, jokalari horiek, eta soina raro batzuk egiten dituzte, Hala ere, diru asko irabazten duenez, oso pozik gaude bere lanbideagatik. Badakizue zertan aritzen den nire ama? Jolastuko gara, badago ikastolan, medikoa den umea, botika eta txertoaz, jendea zendatzen duena. Salto barrura, da orain kanpora, lanbideetara jolastuko gara, salto barrura, da orain kanpora, lanbideetara jolastuko gara, badago ikastolan irakasle. Kaixo, Da, Juanis. nor da? Kaixo, LH3ko ikuslea gara eta palista dela uste dugu. Ez da. Ikastolan arrantzale den umea, txiste eta barreak arrantzatzen dituena. Eskuak gora, emantzalo bat, lanbideetara jolastuko gara. Eskuak gora, emantzalo bat, lanbideetara jolastuko gara. Badago ikastolan astronauta den umea, ilargiraino eta buelta maite duena. Eskuak gora. Bai, zein da? Tenis jokalaria. Kaixo. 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 Seigarren Nor da? mailako ikasleak gara. Eta tenista jokalaria uste dugu dela. Bai, oso ongi. Zorionak. Eskerrik asko deitzagatik. Bota musu bat, gure dantza derra bukatzera doa. Eskua ora, bota musu bat, gure dantza derra bukatzera doa. Eskua ora, bota musu bat, gure dantza derra bukatzera doa. Oraingoan, irratsaioari umore pixka bat emateko LH2koak etortzen dira. Gustatzen ari zaizu, Guri bai, lehenengo aldia izan da. Txiste eta asmakizun batzuk esango dizkigute, eta espero dugu zuen gustokoa izatea. Hemen daude LH2, animo! Zergatik daude elektrizistak beti pozik? Energia positiboa dutelako. Zein da lorezain baten akaboa? Margarita izeneko alaba izatea. Elektrizista bati argia joan zitzaion, eta argia behar zuen lana egiteko. Eta bere lagunak esan zion, entxufea janduta balien badaukazu? Eta zu zertan ari zara, asmatzailea naiz.
gurpila asmatu nuen, irratia, elektrizitatea, hori gezurra da, dena asmatzen dut. Ari zuriz, ari gorriz, ari beltzez, zuloak isten ditu zuloak eginez. Eskuak zikin autoak konpondu hori egiten badu ze lanbidea da? Zirrintzarran. Zirrintzarran, triki-tauki. Triki-taki egunero egiten ditu mahai bat eta bi aurki. Berak irina nahastu eta zuk ogia jan, asmatu eta esan, nork egin duen egunez lo eta gauez lan? Oso onak LHB farrak egin ditugun. Hau ikusita, orain, HH2 eta HH3 enekantaren kanta abestuko dute. Norbait badaki kantatu beraiekin. Abestu animatu zaitezte. Handitan zer izan nahi duzun abestera. Ba aurrera abeslariak.
Zuek zer izan nahi duzu onditan? Dentista. Abeltzaina. Abeltzaina, zu dentista da. Bueno, zema gauza. Oso ondo. Ze ongi abestu duzuen, eta pixka bat tensioa jartzeko irratsaioari gure klasekideak LH6 etortzen dira eztabaida polit eta interesgarri bat egitera. Aurrera ba, LH6! Kaixo, ongi etorriak San Donato eskolako lehenengo eztabaidara. Gaurkoan, LH6ko bi talde etorri zaizkigu biharko langilaren eguna, jai eguna izan beharko den edo ez eztabaidatzeko. Horretarako sindikatu eta enpresetako bi bozeramaile ditugu mikro aurrean. Hasi aurretik, bakoitza bere burua aurkezteko 10 segundu dituzue. Kaixo. Kaixo, ni Gari naiz, Madrideko langile sindikatutik nator. Kaixo, ni Maien naiz, Ferrari enpresako zuzendaria. Kaixo, ni Adriana naiz, Madrileko langile sindikatutik nator ere bai. Kaixo, ni Duna naiz, Ferrari enpresako langilea. Ongi da, orain lehenengo galderarekin hasiko gara. Gari, zuk zergatik uste duzu biharko eguna ospatu beharko dela? Nik uste dut ospatu behar dela egun berezi bat delako, eta langile guztiak lana egunero egiten dugulako eta egun hori merezita dugu. Mai, zuk zergatik uste duzu biharko eguna ez dela ospatu behar? Guk eta beste langile askok bezala ez daukago jairik, zuzendariak garelako, eta dena orekatua izan behar da. Gainera, beste toki batzuetan, ospitaletan adibidez, ez dago jairik. Jendeak jai izateko beste batzuk lanean egon behar dira. Ongi da. Adriana, zuk zergatik uste duzu biharko eguna ospatu beharko dela? Nik uste dut ospatu beharko dela langilearen eguna maiatzak batean beti gogoratzeko zer egin zuten Kaliforniako langile horiek.
Eta zuduna, zergatik uste duzu biharko eguna ez dela ospatu behar? Nire iritziz langileen eguna bada guztiok festa hartzeko eskubidea daukagu. Baina langile batzuk festa egiteko besteek lan egin behar dute, hortaz ez da bidezkoa. Hori entzunda, orain bigarren galderari emango diogu hasiera. Hori entzunda, orain bigarren galdera egingo dizuet. Zuek uste duzue grebak ospatu behar direla? Maili, zuk zer uste duzu? Nire ustez ez da bidezkoa jendeak lana egitea festa egun batean. Eta horregaitik ez dira ospatu behar, batzuk bai, baina denak ez. Gari, zein da zure iritzia? Nire ustez greba bai egin beharko dela uste dut. Egunen batean espeziala edo delako zure lagunekin edo familiarekin egoteko. Zuk zer uste duzu duna? Niri ere ez zait bidezkoa iruditzen grebak egitea, ezin duelako munduko langile guztiak momentu berean lan egitez utzi. Eta Adriana, zein da zure iritzia? Nire ustez greba bai egin behar dela jai egunak ditugunean. Hau entzunda, esan dezakegu, Xandonatoko lehen eztabaida amaitutzat ematen dugula. Agur! Agur! Mila esker LH6 eztabaida gogorra izan duzuen, oraingoan. Irratsaioa moztuko dugu LH3ko beraien iragarkiak esateko. Berehala etortzen gara iragarki hauek pasa eta ondoren. Entzun lagunok, bazenekiten langileen egunagat gertu dagoela, egunero magia egiten duten pertsonek harrigarri guztiak zoriontzeko egun da. Magia? Zer motatakoa? Gure etxeak erailkitzeko, gure kaleak konpontzeko edota gu zaintzeko magia. Orotzan gandik hasi eta irakasla ganaino denak egiten dute posible gure bizitza harrigarria izateko. Zer izan nahi duzu handitan? Nik suhiltzailea izan nahi dut bizitzak salbatzeko. Nik maisu izan nahi dut, aurrei irakasteko. Nik nahi duguna izan gaitezke, langileen ahaleginari esker. Beraz lagunok ez ahaztu eskerrak emate langilean egunean mundua leku hobea egiten duten langileak guztiei. Agur!
Heldu gara irratsaioaren bukaerara. Eskerrik asko berriz ere ikasle eta irakasle guztiei egindako lanagatik. Lana polit bat sortzen dugu irratsaioan eta mila esker beste irratsaio batengatik gure ondoan. Zuengatik beste batzu gara. Eta orain bai bukatzeko langilaren eguneko aldarrien bat bota nahi baduzue, deitu eskolako zenbakira. 615-7-9-60. 615-7-9-60. Ez izan lotxarik eta bota behar duzuena. Sartu nintzen, horatxez beteri, plazerezko seketa, buruan harturik, behar nuena, aldera bizi, bostetan geroztik, negar egiten dit, zuberoa zuri. Agur zuberoa, bazter guztietako xokorik ekerrena, eta segur goraki, aire freska hartzen, behera soikinik, aitzaiti duritzen, hori gailen naizen bakitzen. Kaixo, nor da? Nor da? Kaixo. Kaixo, nor da? Kaixo, LH bosteko ikasleak gara. Guk esaten, gu nahi duguna esatea hau da. Haupa langileen eskubideei. Bale, mila esker haupa. Eskerrik asko ditzagatik. Kaixo, nor da? Kaixo. Ni badaukat aldarri bat. Bale, esan. Gora langile eta ikasle guztiak. Bai, gora. Gora. Eskerrik asko ditzagatik. Agur. Agur. Eskerrik asko deitu duzuen guztioi. Besterik gabe honekin bagoaz. Espero dugu zuen gustoko izana eta hurrengoan gehiago. Gora 4 haizetara irratia eta gora langileen eguna. Agur! Agur! San Donato eskola publikoa.
irratia.